Bola hau balbula baten osagai nagusia da. Urtebete eman du lanean Txileko meategi batean, kobrea garraiatzeko hodi baten barruan. Hemen ikusten dugu balbulan itxiera bermatzen duen bola. Altzairuzkoa da, eta estaldura oso gogor batek babesten du gainazala. Baina balbularen posizio txar baten ondorioz, egun gutxitan plastilina balitz bezala jantzuen mineralak. Muturreko kasu bat da, baina ondo erakusten du zer baldintza korrosibotan lan egiten duten balbula hauek. Ampo eta Mondragon Unibertsitatea elkarlanean ari dira balbulen bizitza luzatzeko. Bolazko balbulen funtzionamentua sinplea da. Bola biratu egiten da fluxuari pasatzen uzteko edo fluxua eteteko. Meategietan, minerala garraiatzeko hodietan egoten dira balbula hauek. Azpiegitura erraldoien parte dira. Meategi horietan kamioiak beharrean hodiak erabiltzen dira mea garraiatzeko. Gasoduktuen antzekoak dira, baina barrutik burdina, kobrea edo nikela joaten da. Birrinduta eta urarekin nahasita. Hortako egiten dena da, itsasoko ure bonbeatu eta itsasoko ur hori meabeakin nahastu, hor sortzen zaigu nolabaiteko lokatz bat, eta erabiltzen dena da lokatz hortan nahastuta da mea hori transportatzeko helburua izaten du dukto horrek. Kilometrok eta kilometrotako hodik die, mendie ondeike 3.000 metrotan, mea bea ondeike 3.000 metrotako altitude baten, eta hori itsasoko nibele arte jetxi behar da. Eta noski mendi artetik dukto horrek bere bidea jarraitu behar du. Ur gaziz eta mineral zati gogorrez osaturiko nahaste bati aurre egitea erronka bat da edozein piezarentzat, eta balbulak ez dira salbuespen bat. Bi kezka mota ditugu. Bata, nolabait lokatz hori balbula barrun daukaun sistema mekaniko hortan solidifikatzen juten da, eta horrek eragin dezake balbula hori moitxu nahi dezunen ezin ahal izatea. Eta bigarrena, nolabait entorno garratz hortan gertatzen zaiguna da mea horrek itxendula barruko metal lana eta ditugun material guztik txikitzen jun pixkanaka, batzutan erosio bitartez edo erosio abrasio bitartez. Balbulen funtzionamendua hobetzeko bi norabidetan ari dira lanean Anpon. Bata izango litzeke nolabait balbula hauen bizitza zikloa luzatzea, eta bestalde batetik jakinda ze egoera gogorretan lan egiten duen balbula hauek nolabait indeuna da gure balbula adimendu. Balbula adimendunek sentsoreak dituzte txertatuta, eta sentsorek parametro batzuk neurtzen dituzte balbula mugitzen den aldiro. Informazio hori denboran zehar nola aldatzen den aztertuta, Anpoko teknikariak gai dira balbularen akatsak diagnostikatzeko eta aurre ikusteko. Jarraipena urrunetik egiten dute, sare bidez. Aurre ikusi daikeu garbi balbula gogortzen nahi dela, baina hortaz aparte ikusi daizkeu askoz fallo gehiago. Adibidez, balbulak olgura bat hartuko balu, junta bat, pixka bat puskatzen nahi baldin bada, badakigu oso azkar fallau behar duen, ogaindik itxoin nahikeun desmontago arte. Australiako, Txileko eta Brasilgo meategi banatan probatu dituzte balbula adimendunak. Bezeroentzako ikaragarrizko bentaja da. Adibide bat, balbula hori Dijolnekun, dala minerodukto bat, dauzke 244 kilometro, minerodukto hortatik pasatzen die orduro 100 kamioitik gora material. Orduan, 100 bat hori geldi eukitzea, izugarrizko dirutza galtzea da bezerontzako. Balbulek gehiago irauteko kontuan hartu behar den aldagaietako bat mearen konposizioa da. Burdina, kobrea edo nikela ez da berdin.
itxuraz ikusten da desberdinak direla, eta mikroskopioan begiratuz gero, hauts tamaina eta forma oso desberdina dute. Beraz, balbulan gauza guzti hauek, ezaugarri hauek kontutan hartu beharrekoak dira. Higadura txikitzeko, estaldura material berriak probatzen ari dira Anpon. Eta estaldura horiek nola portatuko diren jakiteko, ezinbestekoa da neurketak egitea. Mondragon Unibertsitateko ikertzaileek bi erreminta garatu dituzte. Laborategitan dauden ekipo estandarrek ez dituzte errepikatzen errealitatean mehatzgintzan dauden baldintza mingarri horiek. Orduan, erabaki genuena izan zen, errealitatean dakagun loi hori barneratu ezakegun makina bat sortzea. Makina berezi bat diseinatu eta eraiki dugu, eta makina honetan mota hontako probeta berezi batzuk kokatzen ditugu ardatzean, estaldura ezberdina dituzten probetetan, higadura maila zein izan den neurtzeko. Baldintza ezberdinetan lan egin dezakegu, are konzentrazio ezberdinekin, pH ezberdinekin, temperatura ezberdinekin, benetan gero fintze plantetan ditugun baldintzak simulatu. Entsegu makinak higadurari buruzko informazioaren parte bat ematen du. Beste partea, ordenagailu bidezko simulazioek ematen dute. Lokatzetako partikulen talka abiadurak eta angeluak eragin handia dute balbularen higaduran, eta informazio hori simulazioek ematen dute. Simulazio horietan ikusten duguna da, balbularen barrutik nola dijoan loi horren fluxua. Orduan, loi horren ezaugarrien arabera, partikulen konposizioa, tamainaren arabera, segun eta ze mehatzetakoa dan, fluxu horren traiektoria desberdina izango da, pareten, balbularen barne pareten kontra eukiko ditugun inpaktoak desberdinak izango dira, eta erabiltzen ditugun materialen arabera, horrek sortuko duen mina kuantifikatu dezakegu. Entsegu makinak eta simulazioek emandako informazioa bateratuta, tresna praktiko bat garatzen ari dira. Materialen bizi zikloa aurre ikusiko duen tresna bat, meategi bakoitzarentzat balbularik onena zein den esango duena. Anpok nahi duena bere bezeroari erantzun personalizatua ematea da, eta beraz, lortzen ari garen karakterizazio karta horri esker, nolabait gero balbulan gehien komeni zaigun estaldura aukeratzeko gai gara.